Bueno, eguberrik hurbiltzen ari dire eta guraso, irakasle eta heldu haunitzen kezka da zer oparitu gure Mhm. txikilari. Batzuk hasten dire interneten begira, bertzik aldizkarietan begira, katalogo bat bertze, eta inoiz ez dugu asmatzen edo ez gara konformatzen oparitzen dugun horrekin, ez? Zer da egokia, zer ez, hau errandiate, hau gomendatu diate, bino ez dakigu. Zuk ze gomendatuko zenukeola adintarte ezberdinetako? Importantena beti bezala da zure txikia izautzea. Azkenen zu bezain ongi ez daki inork zer behar duen zure txikiak. Eta orduan, hartu behar duzu denbora pixko bat pentsatzeko. Ze momentutan dago, zein dire bere interesak, eta horren arabera opari aukeratu. Baina, bueno, egia da gero adinan arabera badaudela ez interes amankomun batzuk edo momentu evolutiboan arabera badaudela opari batzuk ez erreixago egiten aldirenak. Adibidez, 0-3. Garai hortan ipuinakin gozatzen dute pila bat. Ipuinak irekitzen diote mundu berri batera atia. Ipuinakin konektatzen dute helduakin. Ez, guk angiron, 2 urteko haurtxoekin, lau ipuin jarraian kontatzen ditugu, eta hala ere, ipuin gehiago nahi dituzte. Berentza da, momentu bat goxua, momentu bat gauza berriak aditzeko, momentu bat konektatzeko helduakin. Orduan, 0-3 ez bali badakizu zer egin, ipuin pila badaude, eta beti arrautuko duzu baten bat, zure txikiantzat, zure ilobantzat edo zure lagun horren seme alabantzat egokia dena. 3-6 jazten direia simbolikoan sartzen, ez? Jola simbolikoan sartzen, eta pixko bat inguruan bizitzen duten hori dena irudikatzen jokoan bidez. Eta jostatzen dire amatatiatan, jolasten dire dendaritan, jostatzen dire gauza konpontzen, ambulantziakin, medikuakin. Orduan, opari egokiak izaten aldire pixkoa simboliko hori irudikatzen laguntzen duten jostailuak. Ez? Denda baterako materiala. Etxe bat egiteko amatatiatan aritzeko, sukaldetxo bat. Mekanikon tailerrerako jabeak eta destornilladoriak. Orduan, zer izaten alda pixkoa simboliko hortan laguntzen alduna zure txikia. Gero 7-10 urte bitartean hor hasten dire taldean jolasten, ez? Lagunekin ere joaten bazate udan igerilekura hor txaitzen dire denak kartatan edo gustatzen zaia honiz taldeko jolasoiek. Orduan, mai jokoak eta joko arautuak arrakasta handia izaten dute. Orduan, betikoak, partxi, santzara eta hoiek, dudarikan gabe, kartak, nio gero badaude uno, doble, smart games, badaude taldean aritzeko joku pila bat, orduan zure txikian interesen arabera, saltzeatu pixko bat, eta segura arautuko duzuela zerbait, parti ere, familian jostatzeko zoragarria da. Ez? Bilatu zuen txikiak behar duen horren araberako jolasa. Adibidez, partik laguntzen du familian oren gabon hauetan jolasteko momentu haitz politak ematen ditu. Aritzen bale mazate unon da, bolsoan eramaten alduzu, eta edozein momentutan aspertuta zaudetenean jolasteko jokoa da. Baitare berak eramaten aldu kanpora eta kanpoan lagunekin jolastu. Orduan, ikusi ze momentutan dagoen, zer behar duen, horren arabera aukeratu mai jolasa. Eta gero ja, meka urtetik nerabe zarora, hor, haunitz funtzionatzen duna edo songi etortzen direna dire planak, esperientziak. Ez, orain neguan gaudela, eskiatzera egun bat familian, edo egun pasa saltinera, edo escape room bat, edo zerbait egiteko zurekin. Milionez zerbait zurekin atxalde pasa berentzera, ez, izatea zerbait gorputza mugitzen duna, pentsamendua mugitzen duna, ez? Orduan berriz ere gauza bera, zure nerabean ezaugarrien arabera aukeratuko duzu hobeki heldu zaion escape room bat edo behar duen saltinenan desfogatu eta mugimenduan bidez konektatu zurekin. Helburua beti da opari honek zurek heldu eta aurren arteko harremana indartzea. Ez da oparia eman eta hala, zuk egin nahi duzuna. Izatea opari bat laguntzen dizuna harreman hori sendotzen.